zutik dago. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko deialdiari erantzuteagatik. Onartuko dizuet niretzako gaurko prentsaurrekoa orea dela hemen egotea, zuekin guztiokin, eta momentua berexia eta kutxuna dela, ze San Silvestre lasterketa hau nahiko maitatua eta estimatua badut. Gainera bain, akorduan dut, Arkaitzekin hitz egin da, berak esan zidela, justu hau izaten dela urteko azkeneko ekintza. Eta Donostiarrok bukatzen dugula urtea San Silvestrean parte hartzen, eta egia da. Hau izaten da urteko azkeneko ekintza, ez da lasterketa bat bakarrik, uste dut festa handi bat izaten dela, komunitatean egiten dugun ariketa kolektiboa izaten dela, eta hemen helburua ez dela izaten denbora on bat egitea, denbora on bat pasatzea izaten dela geure helburua, eta alaxe izaten da ez, eta uste dut hori ona badela, honek erakusten du beste behin, urtea amaitzeko ere Donostia hiri bizia dela, eta gaitasuna badaukagula ere urteari agur esateko, baina modu kolektiboan eta aurrenari begiratzeko, ezta? Gainera, uste dut, eta hala da, urtetik urtera geroz eta jendetza gehiago biltzen duen lasterketa badela hau, eta esan bezala, uste dut, lasterketan ibiltzen garen hoientzako itinerarioan, urteko itinerarioan, urtea izteko gainera proba txukuna izaten dela. Hala eta guztiz ere, nik gaurkoan uste dut eskerrak emateko momentua dugula, 40 edizioa izango delako aurtengoa, 40, laua marka da lasterketa antolatzen, eta uste dut horratzean badagoela elkartegintza, majoa, jende askoren implikazioa, lana eta esfortzua, eta uste dut Donostiako udalaren partetik baitokatzen zaigula haiei guztiei, antolatzaiei eta babesle guztiei eskerrak ematea, esan bezala urtea bukatzeko, umore honez eta kirola eginez urtea bukatzeko aukera hona ematen digutelako. Eta bitxikeria bezala begiratzen egon naiz, eta neure lehen San Silvestra 2010an korritu nuen, eta ia da hortutik ona, uste dut, pandemiako urteak enduta, gainontzekoetan parte hartu dala, eta ere gehiago, esango dut, hauxe izan zala neure lehenengo karrera. Animatu nintzenean korrikaitera justu, hau izan zen, hausartu nintzen lehenengo karrera, San Silvestra izan zala, eta hortik aurrea, etorri diren guztietan parte hartu dute, distantzia luzeagoetan ere, baina ez balitzorrelako lasterketengatik, hain atseginak eta hainbeste besarkatzen zaituzten lasterketengatik, igual batek ez lukela gero animoa izango besteak gauzatzeko. Brevemente, como decía, recuerdo una vez que hablando con Arkaitz, decía, jo, qué bien que los donostiarras somos capaces de terminar el año de forma colectiva y la San Silvestre es un ejemplo de ello, ¿no? Más allá de una carrera es una fiesta, un ejercicio colectivo que hacemos de manera comunitaria, donde el objetivo no es hacer un buen tiempo, sino pasar un buen tiempo. Y yo creo que la San Silvestre recoge muy bien ese espíritu. Espíritu que ha seguido vivo, por suerte, 40 años en la ciudad, y creo que hoy desde el Ayuntamiento es eso lo que nos toca agradecer. Además, creo que la respuesta del público durante estos años ha ido increciendo, y creo que eso es algo también a destacar, ¿no? Que Donostia sea una ciudad deportiva, saludable, y que se va también hasta el último día a disfrutar de cada metro que tiene para sacarle provecho. O sea, que besterik gabe, hauxe neure hitzak eta kirol zinegotziari pasako diot. Hitza, mila esker. Eskerrik asko, Jon. Labur, oso ondo azaldu duzu ja dagoeneko zein den proba honen arima espiritua, eta hoixe bera azpimarratuko nuke nik, ez? Donostia balimada kiroliri bat, eta hala dela uste du denok, gero eta indar gehiago dauka gure gizartean kirolak eta jarduera fisikoak, eta hori hala balimada ez da bakarrik Donostian kirol txartelak bazkide asko dituelako, klub bikainak ditugulako, edo proba deigarriak ditugulako urtean zehar. Baita ere, kirolaren hurbilketa modu festibo, parte hartzaile eta komunitario batean egiten dituzten hitzorduak ditugulako ere bada Donostia kiroliria. Eta zalantzari gabe, San Silvestre Donostiarrau koordenada horietan txertatuko genuke, ez? Urtearen data esanguratsuetan dago kokatuta, jai giroa dauka inguruan, familia eta lagun artean bizitzen den lasterketa banda, eta horrek kirol proba bat baino askoz gehiago bihurtzen du San Silvestre hau. Energia kolektibo hori somatu daiteke
urtetik urtera, eta energia horren eredu ere bada atzean zaudetenon lan hori, ezta? 40 urte ez dira txantxa, ez da erresa horrelako lorpen batera iristea, eta hori da zehazki ere Amaran eta Amarako jendeak asko maite duelako eta asko zaintzen duelako proba hau. Beraz, Jonek esan duen bezala, urtea amaitzeko aukera paregabea, jai giroan lagun eta familiarekin batera, eta kirolaren, gure hirian kirolak duen zentralidade eta energia horren eredu polit bat izango dugu, 31an, eta Jonek esan duen bezala askorentzat izan daiteke gainera lehenengo proba, lehenengo lasterketa, beraz, oain aipatuko dizkigute zenbakiak, hazi egiten den proba bat da hau ere, eta seguru naiz, giro horretan asko hurbilduko direla lehenengoz horrelako jai batera eta horrelako lasterketa polit batera. Mila esker. Eta orain hitza, arkaitzena da. Ez baldin bazaite lortzen. Bueno, hemendikan mila esker esandako hitzengatik, gurekin egoteagatik, bai Iñaki eta bai Jon. Hemen gaude Patxi Luzarraga eta Xabier Altuna lehendakaria eta ni Arkaitz Aranburu. Urteetan gabiltza San Silvestre honetan, garai politak izan ditugu, gogorrak, laguntza handia izan dugu gurekin, eta benetan eskertza parte hartzaileei, zen parte hartzaileak izan dira handi egin dutenak gaur ezagutzen dugun Donostiako San Silvestrea. Ni nire tartetxo honetan bakarrik San Silvestre txikita hitz egingo dugu. Donostia eta Gipuzkoa kantera probintzi bat gara. Gaztetxoak nahi ditugu bideratu gure lasterketetara, eta aurtengoan, 8. San Silvestre txikia aurkeztuko dizuet. 8. San Silvestre txikia abenduaren 27an izango da larunbadan Easo plazan. Bertan, 15 urte beko guztiak, beko guztientza dago antolatuta, denak izango dute saria, denak izango dute bere erroskoa, denak izango dute bertan emango zaien txokolatea. Kategoria aldetikan, 14-15 urte bitartekoak 1.700 metro egingo dituzte, infantilak 12-13 urteko bitartekoak 1.130 metro, alebinak 10-11 urtekoak 575 metro, benjaminak 8-9 urteko distantzia 375 metro, eta benjamin aurrekoak 6-220 eta txikiak 5 urtekoak 100 metro. Benetan oso polita da, erakargarria, postasuna ematen du bai antolatzaileei eta bai gurasoi eta bai gure gaztetxoei nola ibiltzen diren eta ze abiadura hartzen duten eta ze nola uzten duten beraien gogo guztia plazan. Eta hau izango da Donostian daukagun asfalto gaineko frogarik bakarrenetako bat. Eta horregatikan momentu honetan gaur egungo datuak ditugula, 450 gaztetxo izena eman dute, itxita daukagu inskripzioa, Arroka plazan emango zaizkie kamisetak eta dortxal banaketa, eta egun bertan izango da guztia. Dortxalak eguerdiko ordu biterritan banatuko dira, eta aurten ere, beti bezala, azken urteetan bezala, Errealeko atletismo sailari eskertza berezia nahi dugu eman, zeren gurekin egoten dira, beraien monitoreak jartzen dituzte gure aurrak ez izateko inolako arazorik. Orduan, 40 urte honetan 8. txikien San Silvestre honetan, eskertza handia. Eta hau da, txikien inguruan esan dezaketena. Gazteleraz nahi baldin bazute, edo... Listo. Orduan, orain, Xabier Altuna, lehendakaria, Amarako elkarteko lehendakaria. Ondo, egun guztioi eta mila esker etortzeagatik, batez ere Jon eta Iñakiri. Eta, motzez,
aurten, dagoeneko, abendun hasieran itxi ziren inskripzioak, bete ziren 5.500 Eta dorsalen banaketa buruz, lasterketa aurretik, Amarako frontoian, Amara kaleko frontoian, egingo da, egun bat leno, 30ean, asteartea, eta egongo gea egun osoa goizeko 10:00-tatik 8:00-tara. Gero, ibilbide aldetik aurten gogoratzen basate iaz egin genuen aldaketa irteran batez ere, zeatik metroko obrangatik. Baino aurten berreskuratzen dugu orain dela 2 urteko ibilbidea. Dela, ateatzea Easo kaletik eta hartuz, San Martin kalea hartuz, eta ja, Antiguoraino. Gero, Ondarretan, badakizuten bezala, obrak daude, azkenian udaletxea egingo du obra suposatzen dut ondo. Arazoak, hainbeste arazoak ez egoteko etorkizunean, baina bueno, hortikan ibilbidea, lehen ibilbidea juten zen teniseraino, esateko, eta aurten egon geha begiratzen, eta moztuko da pixkat, eta Saturstegitik zeharkatuko deu dena erditik. Ondarreta jardinetik erditik juteko espaloira berriro. Eta hoi espero dugu ondo atatzea, egon geha begiratzen, bai mugikortasunakin eta hoi, eta usten dugu lekua dagoela eta lasterketa hortikan pasatzeko ondo. Eta gero, beste ibilbidea, gaude itxoiten hor justo La Perla Bataplan eguzkin aldetik dago obra bat, baina usten dugu, eta hala esan digutenez 31ekarako bukatuta dagoela eta alda irikitzea. Tramu hoi. Eta beste tramo, Kontxatik, Partezarretik, Baizurriolatik eta hoi, Iazeko berdina izango da, helmuga bezala, helmuga Easo plazan izango da. Ere, urtero bezala, jarriko da Zuloaga plazan, abuztu 31 kaleko bukaera hortan, jarriko da urbanaketa lasterketantzat, eta helmugan repartituko da bai freskagarriak, fruta eta hori. Pues eso, que decía que este año hemos llegado a los 5.500 ya a principios de diciembre y que el reparto de dorsales va a ser en el frontón el día anterior, de 10 de la mañana a 8 de la tarde. Y la carrera, que sale a las 2 de la tarde, recupera la salida de hace 2 años, que es Easo y San Martín, y que este año en el antiguo, debido a las obras de Ondarreta, se va a cortar a través de los jardines, y no creemos que pueda suponer ningún problema. La obra de la zona de Leguzki, La Perla, que nos han comunicado que muy probablemente se pueda abrir esa zona para el día de la carrera. Y la zona de habituallamiento en Zuloaga como todos los años, y en la meta, pues aparte justo con la entrega de premios, pues se reparte refrescos y fruta y así. Se me había olvidado comentar que en el mismo frontón donde se realiza el reparto de dorsales, habrá un servicio de recogida de mochilas y ropa que funcionará a partir de las 12 del mediodía.
Y bueno, creo que no me dejo nada. Ah, bueno, sí, barkatu. Aurten, 40 urtez, badakigu dala 40 urtea, egin dugu gure ez da asko, baino korrikalari bakoitzai enkargatu dugu diseinu bat, eta emateko honako motxilatxo bat, bakoitzentzat, eta detalle bezala. Jakiteko, pues eso, que hemos encargado un pequeño diseño en el que pues damos a cada participante pues un pequeño detalle. Pues ya está. Horrela. Mi esker. Guain patxi. Egunon a todos. Lo primero, se dice pronto 40 años. 1985, un corredor popular de Amara, pues José Mari Velasco organizó la primera San Silvestre y hoy estamos aquí. No ha sido un camino fácil para ninguno. Hemos tenido piedras en el camino, pero nos hemos sabido levantar como siempre, con nuestros mejores momentos y malos momentos. Entre nosotros hemos tenido nuestros problemas, pero al final era un proyecto que lo teníamos que sacar adelante, lo hemos sacado y creo que va a seguir para mucho tiempo. Vale, estamos aquí, somos los que somos. Está Xavier Altuna, que es el presidente, Arkaitz Aramburu, está también Hugo Martín, está Javier Rivas y estoy yo también. Y vamos a estar mucho tiempo. Mientras ese equipo esté aquí, vamos a seguir adelante sacando la San Silvestre. Queremos agradecer, en parte, a todos los colaboradores que han estado antes y ahora, en los malos momentos y los buenos momentos, en los que están volviendo, al Ayuntamiento de San Sebastián, por supuesto, al concejal de Deportes, en estos momentos al alcalde de San Sebastián, John, que nos agradece después de que se reconozca que después de 40 años estamos todavía vivos y que vamos a estar mucho tiempo más. Luego, por supuesto, a Movilidad, por el trabajo que está haciendo, a Debus, a toda la gente que está corriendo, que la San Silvestre ha crecido gracias a los corredores y corredoras populares, que no es gracias a nosotros, somos unos meros organizadores, que no somos nadie más. Y queríamos también agradecer a la gente que ese día se lo toma con calma las afecciones que pueda haber de tráfico. Sin más, es lo que voy a decir este año yo, pero ahora vamos a dar una buena sorpresa para toda la gente. Xavier Altuna. Bueno, sorpresa ez da hainbesterako. Lehen bezala esan den bezala iritsi ginean abendu hasieran 5.500 eta hasi ginean prestatzen, baloratzen eta azkenian 21 goizeko 10etan irikiko dugu kupo berri batekin. Eta kupo hori izango da gutxi gora bera 500-ekoa. Eta aurten ere tokatu zaigu azken astetan egitea lana, zeatik batzuk pentsatzen agian bezatzen dute. 500 ez da ezer, baina prestatu behar dezu dena infrastruktura guztia 500 gehientzat, zeatik harrapatu zitzaigun. Zorionez denborakin, azaroan ikusten genuen, azaroa erdian ikusten genuen, zer dau, eta pues eso, que hemos después de estar preparando, pues hemos conseguido que abriremos el día 21 de diciembre a las 10 de la mañana. La web con el nuevo cupo y eso. Eso era. Esa era la sorpresa. Vale, mi esker etortzeagatik guztioi, ez dakite norbaiteke nahi dula bukatu o... Nik, galderatxo bat bakar. Bai. En la nota de prensa pone que con motivo del 40 aniversario va a haber una animación especial, música, animación especial. Si nos podíais un poco detallar en qué va a consistir. Bueno, nosotros llevamos un par de años que nos deniegan la animación musical por la parte vieja. Y entonces por la parte vieja no va a ser. En todo caso va a ser en meta y
Todavía no lo hemos atado del todo, pero bueno, algo haremos para animar la plaza. Pondremos que es una sorpresa, entonces, que habrá sorpresa en la meta. Pues sí, sí. Puede ser. Sí. No lo sé ni yo todavía, o sea que, te imagínate. Sé que va a haber algo, pero... ¿eh? Baina ez da San Silvestrekoa? Ez da San Silvestrekoa? Gero ingo, bai. Isto? Norbaitek?